eta ongi etorri adinekoek etxean ariketa fisikoa egin alizateko saiora. Izan ere, kirolak ez du mugarik, etxetik mugitu ere egin gabe, gurekin batera. Bueno, oso garrantzitsua da egunero tartetxo bat hartzea ariketa fisikoa egiteko. Are gehiago, etxean egon behar dugun garaiotan. Adituek errutinak izatearen garrantzia azpimarratzen dute. Hortaz, apur bat badaki Inigo Binzentzek. Inigo, egunon. Hala da, ezta? Bai, Zuriño, Holanda, oso garrantzitsu 30 minutu, gitxienez 30 minutu etxi kirola, eta geixa gazen konfinamentu honetan. Eta batez be, esango neban, ordubike bentzat zoze aktibateko zoze bilatu bireula, ez egon etzun dute jarretxe ordubitxi gora. Eta, bueno, gaurko honetan, hemen gatoz, beste entrenamentu bat, laugarren saiu, gaur indarrera erungo gure entrenamentu hau, indarreko ariketa baten gau, eta betiko lez, ibiliko buena da, trabankulu batzuk, ero komplemento batzuk gure entrenumetara, aulki bat ibiliko, gaurko honetan be, esneka xabi edo 2 litro ur izan aldi bai, eta baloi txiki bat, alba da, pixu gabeko baloi plastikozko baloi eroso bat. Hasi beste barik, oazen. Bueno, berotzen hasiko gara, betiko lez, behi txiki eta gora, mobilidad artikularrekin, eskumako orkatiakin lehengo, beti bezala, bizkarra zuzen, astiro, oso astiro. Aldatzen dugu, eskerra. Venga, aurrez jarri, hainkabisak zuzen, belaunakin aurrera, 1, 2, 3, 4, 5, 2 bakoitza, 1, 2, 2 bakoitza, 1, 2, 2 bakoitza. Bale, oso ondo, biribiltzen, 3, atzerantz, 1, 2, 3, aldatu, 1, 2, 3 azkenak, 1, 2, 3. Oso ondo, zabaltze otainkak, esku gora, buru beti erdixan, venga, alde batera, zein bestera, eta astiro, alde batera, zein bestera, oso ondo, suabe. Kolpe zorbalda hori, eta motz. Beso hori motz, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aldatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bisa batera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, da 10. Eta hon, atzera, bisa batera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eta hon, bat goxan besti behian. 2, 3, 4, 5, oso ondo, 6, 7, 8, 9, 10. Lusatze dukan du gora, bat luze erdira, 2 luze hor, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Erditik, da hortik gora. Gogorreskuk, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Astiro, astiro, mokorra, behi txiketa gora, bat gora, 2, 3, 4, 5. Eskerreta eskuma, astiro, 1, 2, 3, 4, 5. Bueno, gaurko honetan, egin goguena da, indar ariketa bat, ariketa bakoitzen gogu, bloke bakoitza, 3 serie eta 10 errepikapen, bale? Ariketa bakoitza, 3 bider eta bakoitzien 10 errepikapen. Hasiko azena, aulki bateaz, jarriko gara, beti bezala, bizkarrak zuzen, aulki horretan, ondo, eroso, gorputzan ardatza hartuz, nahi bada, lagundu, eta hasiko gara, hainka bakarrakin. Hainka bakarrakin, gora eta bera, bale? Nahi bada usaia, hor, zailtasun punto bat, 2. Bale? Gertu, 10, eta aldaketa. Gertu, bizkarra zuzen,
bat, bi, hiru, puntakin gora, lau, bost, sei, ezin bada hemen, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Alba da, esku gora, aldatuta, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, ezin bada, zortzi, behatzi, hamar. Oso ondo, jarraitzen go eskerrakin, bigarren ronda. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, oso ondo, zortzi, beratzi, hamar. Alba da, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, punta gora, zortzi, behatzi, hamar. Hiru eta azkena, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, beratzi, hamar. Aldatu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, beratzi, hamar. Apur bat deskansiatu, eta honengo buena da, gure bigarren elementu. Lehenengo elementu izango da ulkixe, bigarren elementu izango da baloi. Aleginduko naz, bardin eitzen, baina baloi hori mantenduz. Alba da, baloi hori bultza, bat, bultza, bi. Suabe. Gertu, hiru, bi, hiru, bi, bat, guazen astiro, bat, estutzen, bi, estutu, hiru, oso ondo, lau, bost, sei, zazpi, indarra lantzen, zortzi, bilatu hor, behatzi, azkena. Askatu, apur bat, 5 segundo, bost, lau, berriz, hiru, bi, guazen, bat, luze, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, beratzi, hamar. Oso ondo, bat falta, askatu, igarriko, aduktorak, hainkak, bizkarra ebai, lanketa horretan, gertu, hiru eta azkena, hiru, bi, bat, guazen, estututa gora, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi oso ondo, zortzi bizkarra zuzen, behatzi, hamar. Ariketa amaitxute, honengo dips erara, dips deitzen gako nahi, eta da, bultzada txiki batekin, ezin bada airera, berakin, oinak lurra ikusten, da hemendik, ipurdixe alba da askatu, bat utzi, ipurdixe askatu, bi gora, ipurdixe askatu, pultza aldala, ipurdi hori altzaten, eta hau hobe, geldikor, bajatu berantz, bat, bajatu berantz, bi. Bi aukera gongi, gertu, hiru, bi, bat, guazen, astiro, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar. Askatu apur bat, haunek etxude, kolpein dengo nipe, oinak lurri gutzen, gertu, hiru, bi, bat, guazen. Gora ipurdi hori, hainkekin lagundu ezin bada, bi,
3, indar ariketatik gaur, 4, gaur indarra lantzen dugu, fuerte hor gora, 6, 7, 8, 9, 10. Alegindu ipurdi hori askatzen, bale? Aulki hortatik aldala kanpora. 3 eta azkena, soltau, askatu apur bat. Venga, 3 eta azkena. Oinak lurra ikutzen, gertu, oazen. Astiro, astiro, bat. Astiro, astiro, 2. Astiro, 3. 4. 5. 6. Oso ondo, 7. 8. 9. 10. Oso ondo. Urrengo ariketa, aldo guen beste 3ko serie bat engogu, eta da bicepsa lantzeko, bai? Honein dugu atzeko aldi eta hon bicepsa lantzeko. Aldo guen jarritxe, bale? Aldala bat eta bat, kasu honetan euko gendun gure esneka jabi hauek. Esneka jabi hauek inengo gendun, aldo gu erabili, hemendik bat gora, 2 gora. Edota zutik. Leku hortan, zutik mantentzen, bat, 2. Bat, 2. Venga, oazen. Gertu, amarrera. Bat, 2, 3, bizkarra zuzen, 4, 5, 6, 7, 8 gora esnekajak, 9, 10. Utzi aulki horretan, edo eta kasu honetan lurrin, aulki sinongo gainen, utziko gendun lurrin, 5 segundotan, bizkarra zuzen, hartzot hori, bigarren kasu hau, jarritxe, oazen, bat, 2, bizkarra zuzen, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Utzi hor, eta deskantzau, 5 segundotan. Deskantzau apur bat, gertu, 3, 2, ba, zutik egingot, azkena. Oazen, bat, hor, 2, 3 astiro, 4, 5, bizkarrak zuzen, venga, ba. Hor, 2 azkenak, 9, 10. Utzi, bizkarra zuzen, kenduko golki hau. Aleginduko gara, esnekaxa horiek hartu, da hemendik gora, bultza txiki batekin. Belaunekin lagunduko gara, nire belaunak egingo dabe aurrerantz, bizkarra zuzen, ez tonai gorputza aurrerantz etorti, baizik eta bizkarra zuzen, belaunak aurrerantz, da laguntza horrekin esku gora. Hartuko gendun esnekaxa hori, hartuko gendun beste esnekaxa, edo hura, geldituko nintzen hemen, belaunekin aurreratu, bat. Belaunekin aurreratu, 2. 3 amarreko. Gertu, venga, ba. Esnekaxa guzti gora, hartu hor, esnekaxak, gertu, bizkarra zuzen, belaunekin aurreratu, bat. Gora. 2. Gora. 3. Gora. Oso ondo, 4. Bilatu. 5. Belaunak aurrera, 6. 7. 8. 9. Oso ondo, 10. Utzi esnekaxa horiek, zilan, aulki, mai, nahi bezala, 5 segundotan, deskantzau apur bat, astiro, astiro, arnazten dugu, indarra berriz, belaunak aurreratu, bultza eta gora. Belaunak aurreratu, bultza eta gora. Venga, gertu, bigarren serie horretan, belaunak aurreratu, bultza eta gora. Belaunak aurreratu, hop, ba. 3. 4. 5. 6. 7. 8, oso ondo,
9, belaunak aurrera, 10. Askatu, ondo itxen bagabiz, ja igarriko gu, sorbaldak, berotzen, belan aurri bai, bilatu belaunak, bultza eta inertze hori goraka. Bale? Venga, 5 segundotan, berriz, 3, 2, esnekaixo horrek gora, gertu hor, belaunak aurreratu, guazen, 1, erdira, belaunak, 2, erdira, belaunak, 3, erdira, belaunak, 4, erdira, belaunak, 5, oso ondo, belaunak, 7 leike, 7 hor, belaunak, 8, 2 azkenak, 9, oso ondo, azkena, hop, eta 10. Kasu hontan, ibili dugu behikotrenan laguntziaz, goikotrenan bultza bat, beste ariketa baten gau, eta da, belaunek gora altzati. Baina, ingo benara, esnekaxa hori hartu, apoia hor, da berakin. Lagunduta edo ez lagunduta. Baina, esnekaxa hori alba da, nerekin. Jarrian naz, aulki baten parin, eta 80 graduta. Bilatu bat hor, gora, bilatu 2 hor, gora. Bale? Ingo 5 hainka batekin, 5, 5, 5, 5, eta 5. Jarraian. Esnekaxa hori, pini ondo, nire ikutzen, bizkarra zuzen, hainka bat atzeratu, hartu arnasa, 1, 2, ezin dala gorarte, horrondo, horrondo, oso ondo azkena, buelta, berriz, bertotik, hainkea atzeratu, 1, 2, beti lagunduta, horma, 4, ezin bada, onarte, 5, berriz aldatzeot, bigarren ronda, hainkea atzeratu, 1, 2, 3, 4, 5, aldatzen dut, beti bizkarra zuzen, ardatzetik urten barik, gertu guazen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oso ondo, 3 eta azkena, 1, 2, 3, 4, 5. 5 azkenak, venga, guazen, igarten daia, 1, gora, 2, sartu tripa, ez dute perdi hori, eta azkena. Oso ondo, oso ondo, urrengo ariketa, aulki honetara, eta ingo gune da, lan isometriko bat. Aleginduko naz, bizkarra beti mantentzen, eta baloi hori estutzen. Eta horrengo gara, 10 segundo. 10 segundotan, estutzen topera, oinak ondo lurra ikutzen, aulki horren nahiko puntan, eta 10 segundo. Nahi bada lagundu, algara lagundu, beti bizkarra zuzen mantentzen. Beste lan, libreki. Eskukipini hor, da libreki, omokorrien, baina gustora. Gertu, 3, 2, 1, guazen. Estutzen, 1, 2, 3, arnazketa luze, 5, 6, 9, 10, askatu. Hartu arnaza, fuerte, fuerte, hor, gogor, 4, 5, 6, ezin bada lagundu, 7, 8, 9, 10, askatu, oso ondo, 3 eta azkena, guazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oso ondo, eta azkenengo ariketa.
push-ups edo flexioei erako ariketa hori. Aldu erabili silla bat, ezin bada horman, egingo gendun, hormara, bizkarra zuzen, silla erabiliko da gendun, aulki honekin ibiliko da ginen, bizkarra beti zuzen, bajau aldana, alba da geixa, eta gora. Suabe, astiro, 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 eta gora. Vale? Ezin bada, ez nahi bajatzen da. Horman, bardin, bizkarra zuzen, horpuk gora, horman jarri, suabe, da hor. Suabe, da hor. Astiro, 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 da fuerte gora. Vale? 30 gertu, bizkarra beti zuzen, ipurdixe atzin sartu barik, bizkarra zuzen, eta astiro. Bat gora, astiro, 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 bi gora, astiro, 3, suabe, suabe, 4, hartu arnasa, 5, guazen, 6, astiro, 7, guazen hor, 8, 9 eta azkena, 10, lagundu, lagundu eta gora. Ezin bada, horma. Gertu, 5 segundo, askatu apurtxu bat, indarreko ariketa hauek, gaur igarten da, ezta? Gaur desberdin. Gertu, 1, 2, luze, hartu arnasa, 1, astiro, 2, astiro, 3, ezin bada, honekin nahiko 4, ezin bada, honekin nahiko 5, eta ezin bada, gelditu hor. Eutzi, nik amaitxu arte. Guazen, 6, 7, nik amaitxu arte geldik, 8, 9, 10, lagundu, lagundu, aulki horretan, nik etxoten denpora guzti horretan, zu, trinko, gelditxua, eutzi eta egon. 3 eta azkena, hainka bat luze, 2 luze, suabe, hartu arnasa, 1, guazen, 2, 3, 4, astiro, 5, ezin da bena, gelditxu, eta eutzi hor, 7, 8, edota, motz, 9, 10, lagundu, da lagundu, oso ondo. Bueno, gaurko honetan, egin dugu, bukatutzat, indarrarik eta hoiek, ikusi zue, gorputzantzako desberdin, batzuntzako neketxua, eta honen gobena da, 10 segundo emongo zuet, ultrago bateran, da ultrago horrekin, jarri berriz eta lusaketak. Venga, hau pasuek 10 segundotan deskantxu pixkat, eta venga, ba, jarraitzen dugu. Ultrago bat. Venga, eta lusatzen. Deno batera, behitxu gora, arnasketa luze, hartu lasai, bota luze, eta astiro, astiro, sarratu. Hartu arnasa, berri gora. Venga, gurutzatu, ba. Hartu arnasa, eta gorantz. Arnasketa, hartu lasai, bota luze, berriz buelta. Ba, gora. Bikain, venga. Kolpe hor, ukalondo horretan. Hartu arnasa, cambio. Venga, zabaltzen gu, beti nire mokorra baino zabalo, eskuakin gora, hartu arnasa, luze, segi lusatzen, eta aldatu. Ba, hartu arnasa,
segi luzatzen, eta aldatu. Venga, hainkak, aldala, kolpe normari, mai edo aulki, bizkarra zuzen, blokeau barik, beti flexioi puntu horrekin, hainkak parera, sorbaldak geldik, kolpe horrezio zerri, eta utzi. Hartu arnasa, aldatu, bizkarra zuzen, utzi, oso ondo, venga, askatu apur bat, gurutzatu, bizkarra zuzen, ipurdi hori atzerantz, bultza, eutzi hor. Venga, hartu arnasa, aldatzen, gurutzatu, ipurdi atzerantz, bizkarra zuzen, eutzi hor. Bale, gora, eta betiko lez, arnasketa bi, hainkak batera, hartzen du arnasa, goxan eutzi segundo bi, eta fuerte berantz. Venga, gertu, hainkak batera, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Oso ondo, astiro gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Oso ondo. Behin ariketa fisikoa eginda, erlaxatuta emango diogu amaiera gaurko saioari. Gorputza mugitu eta nekatu eta gero, lasai-lasai geratzeko. Goazen ba, saioaren ondara hauek aprobetxatzera. Eta orain, ezer ez egiteko unean sartzen gara. Askatzeko unean, meditatzeko unean. Eseri zure ohiko lekuan, aulkian, bankuan edo kusinean, beti bezala, bizkarra ardente eta zeure buruari eutsiz. Bizkarra inon apoiatu gabe, duintasunez. Begiak bildu eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Zure barneko munduan murgiltzen ari zara berriz ere. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Baliteke zure burua joan izana gorputzari entzutera. Gorputza arreta bideratzeko leku segurua dela ari zara barneratzen. Iraganeko eta etorkizuneko pentsamenduetan galduta, hausnarrean egon beharrean, lasaitasuna gorputzean aurkitzen hasten zara. Orain, eraman arreta oinazpietara. Hasi arretaren fokua mugitzen apurka-apurka. Oinetako behatzetatik, oinbularra pasa, eta igotzen joan orkatilaren artikulazioraino. Lehenengo oin batekin eta gero bestearekin egin dezakezu nahi izanez gero. Berna bizkarrean gora, segi belauneraino. Belaunetik izterreraino. Eta sentitu gerritik oinetarainoko gorputz zatia bere osotasunean.
Orain, sabela zeharkatuz, igo bularraino, sorbaldetaraino. Besoen aurreko aldetik, goitik bera joan orain. Eskuetako behatzetaraino. Igo eztarrira, aurpegira eta buru larruazalera. Hasi buru hezurrerantz jeisten. Leporantz, sorbaldetarantz. Eta zeharkatzen joan besoak behatzetaraino. Lepo aldera igo, aurpegira eta garondorantz. Jeisten joan sorbaldetaraino. Eta besoak zeharkatu goitik behera. Behatzetaraino. Bizkarretik jeisten hasi. Ipur masaietaraino. Eta hanken atzealdetik orkatietaraino. Oinetan bukatzen duzu. Esperimentatu duzun bezala, korputzaren gainazal osoa zeharkatu duzu, lehenik aurretik eta gero atzetik. Errepikatu zeure kontura. Baliteke despiste txikiak egon izana eta barne komentarioak, juizioak eta bestelako pentsamenduak agertu izana. Normala da. Barnean dugun komentaristak parte hartu nahi du. Errepika ezazu, intromisioak egon daitezkela onartuz. Konturatu zaitez, errazagoa dela arreta mantentzea, zerbait egin behar duzunean, kontenplatze hutsean egotea baino. Orain, begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Astean zehar, astiroago egin dezakezu ariketa hau, arreta gehiagorekin. Pozgarria dela konturatuko zara. Gorputzaren atal ezberdinetan arreta jartzen duzunean, askatu egiten direla ematen du, erlaxatu. Gorputza orrazten ariko bazina bezala da. Hurrengo astean, egin ezazu ikusitako ibilbidea behin edo gehiagotan egunean zehar. Asteburu on eta astelehenera arte.